Goizeko 9:13 abian da Gipuzkoako Batzar Nagusietako jarduna iraganden astean dagoeneko Gipuzkoako Foru Aldundiko hainbat arduradun batzorde ezberdinetatik igaro ziren gobernuaren jarduna azaldu asmotan eta egunen langa ere dagoeneko gainditu du Maialen Irarte batzarkideak. Jardun honen errepaso eingo dugu berarekin. Eguna Maialen. Egunon ta mila esker. Bueno, hasi dira legegintzaldiaren lehenbiziko pausoak ematen, jakin nahiko genuke ea pixkat orain arteko horretaz zer nolako balorazio egiten duzun? Bueno, oraindik ere neroni ere tamaina hartzen legebiltzarretik nago eta jarduna oso ezberdina ezpaldin bada ere, ba egia esan bueno, aro berriari tamaina hartzen dari naizela esan beharra daukat. Ehun egun pasa dira alaxe da eta ehun egun ba gobernu ahul batek Gipuzkoa burutzen duelarik, ezta? Esan ziguten estabilidadea ekarriko ziotela Gipuzkoari eta momentu honetan estabilidade hori Partido Popularraren eskutik etorri da edo Partido Popularrari esker lortu du Gipuzkoako gobernuak hain zuzen ere Euskal Herria Bilduk hauteskundeak era argian irabazi ostean ikusiko dugu datozen egunek eta datozen asteek zer ematen duten guk uste dut urrats txiki bat eman dugula politika fiskalaren inguruko eztabaida has dadin, akordio zabal bat egon zan zentzu horretan, eta bueno, uste dut premiazko eztabaida dala hori, eztabaida pertinentea gure inguruko herrialdeetan aspaldi xamarrean martxan dagoena, are gehiago Eusko Jaurlaritzako Ogasun Sailburuak 2016-ean ere orduan premiazkoa zela esan zuena, eta sakonean egin beharrekoa gure usteetan, eta bueno, abia puntu bat jarri izana guk ontzat jartzen dugu eta batez ere guk martxan jarriko duguna da ba orain arte bezala Gipuzkoa abanguardia izan dadin eta dituen erronka haundiei erantzuna emateko ba egin behar diren politikei bultzada emateko bidea. Segituan helduko gera finantza kontseilura eta baita ere zergen erreforma horretara, baina lehenik eta behin aipatu nahiko nuke injustu Feijoren investidura saioan ere ba ageriko gelditu zela Alderdi Popularreko hautagaiak eman zuen boto horrengatik gobernatzen zuela Eajota Gipuzkoako Foru Aldundian, baina baita ere beste elementua bada orain Feijoren investidura bukatutza dagoelarik, hor 2024. Urtean helduko dira Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeak, Alderdi Popularrak jada fokua gutxinaka hasia du jartzen horretan eta badirudi ba mingostu direla EAJ-arekin erlazioak. Hauteskunde hauetan ba EH Bildu eta PP-ren pintza ikusiko dugu EAJ-aren albo bakoitzan hor. Bueno, banan-bana gauzak, Feijok nahiko argi utzi zituen gauzak Espainiako kongresuan hori egia da, baina ezin dugu aztu, bai Eusko Alderdi Jeltzaleak eta baita Alderdi Sozialistak ere, euren bozkekin leku bat eman ziotela mailan Partido Popularraren ordezkariari, 17 bozka. Eusko Alderdi Jeltzaleak hori ekidin zezaketan zerbaita. Beraz, ez da soilik Partido Popularraren aldetik jasot zuten bozka, baizik eta beraiek ere egin zuten autua. Garaian esan nuen eta jarraituko dut esaten Partido Popularrak gauzak ez dituela doan ematen eta iruditzen zaidala herri honen eskubideak ukatzen dituenari eta herri honen hizkuntza eta herri honetako jendearen eskubide oinarrizkoak ukatzen dituenari 17 bozka ematea ba ez dela bidezkoa. Hortik aurrera, pintza guk batez ere Partido Popularrari, Partido Popular Box honi egingo dioguna da aldegun neurrian pareta bat jarri aurrez aurre. Guk fasismoaren aurka borrokatuko dugu beti eta eskubideak urratzen dituztenen kontra. Partido Popularrak izan zuen garaian aukera bat eskuina edo Europako eskuini ez dakit tradizionalaren pare jartzekoa eta autua egin zuen eta boxen besoetara jausi zen edo besoekin bat egin zuen eta beraz Euskal Herria Bilduk egingo duena da bere esku dagoen guzia PP Euskal Herriko erakundeetatik eta Euskal Herriko politiketatik urruntzeko. Eta hortik aurrera zer egingo duen PPek eta zer gertatuko den
ba azken urteotan ziurrenik Eusko Alderdi Jeltzalearen poltsa horretara joan dan bozka horrekin, ba guk ez dugu Partidu Popular moderatu bat ikusi azkeneko egunetan Espainiako Kongresuan, eta ikusi beharko dugu datozen aste eta hilabeteetan ze urrats ematen dituzten. Batzar nagusietara bueltatuz, hor argi dago, ba akordiotara heldu beharko duela foru gobernuak, derrigorrezkoak izango dira hiruko akordioak bilatzea, zentzu honetan dagoeneko harremanak, elkarrizketak edota erlazioak predisposizio horiek nolakoak dira gobernuarekin. Bueno, esan da bezala oraindik ere un eguneko tartea baino ez da izan, eta bueno, urrats txiki batzuk eman direla aipatu behar da talde guztiekin, eta talde guztiei adirazi diete, bueno, ze lan egiten hasteko asmoa duten edo zertan hasi diran, ez da? Gipuzkoarako plan estrategiko bat eta bueno, ba datozen urteetan nola bideratuko duten euren gestioa antzemanteko balio izan dezaken bide baten informazioa eman digute. Informazio horretatik harago, ba ikusi egin beharko da Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak osatzen duten gobernu honek zer egin nahi duten, Gipuzkoak dituen erronkei aurre egin nahi dieten politika aurrerakoiak, progresistak, abanguardiakoak egin nahi dituzten edo zeudenean eta daudenean geratu nahi duten. Zuk egiten baldin badezu diagnostiko bat esanaz dana ondo dagoela, eman behar direla urrats batzuk, baina oro har ondo dagoela, azkenean politika kontserbadoreak egiten dituzu eta ez duzu ambizio nabarmen bat erakusten aurrez aurre dituzun erronka handi hoiekiko. Eta nik uste dut momentu honetan bai Gipuzkoak eta bai Euskal Herriak oro har aurrez aurre sekulako erronkak dauzkala, eskatzen dutenak ambizioz aritzea, ausardiaz aritzea, eta eskatzen dutenak argi eta garbi beste gobernantza mota bat, ez da, bai Gipuzkoako herriko eragile ezberdinekin eta baita herritarrekin ere elkarlanean arituko dena. Pentsatzen dut gaur egun hori horrela eginezean aurre ez aurre dauzkagun erronkei arrakastaz egiteko askoz ere zailtasun handiagoak izango ditugula. Horre akordioen garrantziaren adibide ere izan da dagoeneko gertatu dena 2021 urteko kontu orokorrak ezezkoa jaso duela EH Bildu, PP eta Elkarrekin Podemosen 27 botoekin. Hor dirua ez dela egoki kudeatu ebatzi da, zergaitik zehaztu da hori? Zeintzuk izan dira arduak? Txostenak berak mesaten zuelako diru diri ez dela kudeatu behartzen bezala, eta uste dugulako zentzu horretan, bueno, administrazio publikoetatik diruaren kudeaketak izan behar duela gardena, eta izan behar duela inolako zalantzarik gabea, eta guk txosten horiek ikusita argi eta garbi ikusten genuen ezin genuela onetsi hor egindako lana, eta gauzak erabat findu behar direla. Guztion dirua da, herritar guztion dirua da, eta herritar guztion diruarekin ezin da jokatu, ez da xentimo batean ere. Hor ez ezkoa atera da, baina pixkat arraroa ere bada zer gertatzen den honen ondoriekin, ze berez naiz eta ez ezkoa irten, dirudienez orain utxune badago, ez da? Honi dagokionez. Utxune badago, nola nahi ere, bueno, politikokin ikuste dut era honetako jarrerek ere erakusten dutela, ba kudeak eta modu batzuk agortzen ari direla eta agortuak behar luketela, lehen esan dizudan zentzu horretan, ez da? 21. mendeko lehenengo laurdena iaia osatu dugun honetan politika egin behar da beste era batera, era gardenean egin behar da, eta ondorioak, era honetako ondorioak ezin dute zalantzarako tarterik eta zantzurik eman, eta uste dut nola baiteko atentzioa deitzeko eta belarritik tiratzeko modu bat dela beste ondorio nabarmenik izango ez badu ere. Berriz, akordio egonda, aipatu duzu, fiskalitatearen erreforma horren baitako data jartzeko, 2024 urteko urtarrila jarri da horra hortzimugan, ze espero daiteke erreforma hauei dagokienez? Bueno, ba, esan dizudan bezala,
gutxienez akordionek zabaldu egindu berriz ere eztabaida. Nik urtea asko pasa ditut legebiltzarrean egona izen bitartean eta Jaurlaritzaren aurrekontuak negoziatu ditugunean fiskalidadearen inguruko eztabaida publiko bat zabaldu behartzela errepikatuz iruditzen zitzaigulako beharrezkoa zela, ezta? Eta behin eta berriro ezetz esan zitzaigun hori batzar nagusietan egin behartzela hain zuzen ere naiz eta gogoratzen balin baduzu bai 2019an Partido Popularrek adostu zuten erreforma fiskal bat eta baita gero deflaktazio batzuk ere egin diren, ezta? Beraz, bueno, batzutan posible da, nahi danean posible izaten da. Lehen esan dizudan bezala, Ogasun sailburuak ere aipatu zuen eztabaida ireki beharrezkoa zela. Eta nolabait beti egonda azkeneko urtetan eztabaida honen irekiera beharra mai gainean. Orain gutxienez mai gainean dago. Guri iruditzen zaiguna da 2015garren urtetik egin ezten fiskalidadearen aldaketa sakon bat egin beharra dagoela. Aldaketa sakon bat ditugun erronkak ere orain arte ezagutzen ez genituen tamainakoak direlako eta hoiei erantzuteko beharra dagoelako guztientzako fiskalitate justu eta progresiboago bat eduki dezagun, ezta? Nik uste dut horri azpimarra jarri behartzaiola. Eta hori dela eta ba guk datozen egunotan eramango dugu batzar nagusietara ponentzia bat zabaltzeko proposamena. Hain zuzen ere iruditzen zaigulako eztabaida publiko eta garden hori aurrera eramana ahal izateko nahita ezkoa dela fiskalitatearekin zerikusia duten eragile politiko, sozial, enpresarial eta abarrek, ez da, beraien iritzia ere eta beraiek datozen urteetarako fiskalidadea nola ikusten duten mai gainera ekartzea, ezta. Iruditzen zait ez dala orain ez dakit txaplatak jartzeko momentua, badala aurrera begira eta etorkizunari begira zer nolako fiskalidadea daukagun eztabaida sakon batekin eta horri erantzuteko garaia eta iruditzen zait nahita ezkoa dela hain zuzen ere gai honekin zerikusia duten ahots guzti horiek eta eragile guzti horiek zuzenean parte hartzea eztabaida honetan eta Euskal Herria Bilduk bueno, horren aldeko autua egingo du, azkeneko urtetan behin eta berriro errepikatu izan dugun bezala. Hor baitare, hain justu, Euskal Autonomia Erkidegoan baitan Gipuzkoa, Araba, Bizkaia eta Eusko Jaurlaritzak osatzen duten fiskalitatearen finantzen kontseiluan, hor baita normalean ikusi hori da, bai hiru foru aldundiek pareko fiskalitate politikak eramaten dituztela, baina akaso hemen 27 eserleku hoien ezezkoarekin, akaso desorekarik edo eta behintzat presioa haratago eramateko aukera izango da? Desorekarik ez genuke nahi, nahiko genukeena da, hain zuzen ere, Araba Bizkaia eta Gipuzkoan gutxienik egiten dugun ariketa izan dadila aldaketarena izan dadila aurrerakoia eta izan dadila bueno, gehien duenak gehiago ordainduko duena. Egia da, hau horrela esan da oso simplea dela eta fiskalidadea kontu konplexu bat dela eta konplexutasun momentu batean dagoela gainera batez ere geure industriari begiratzen baldin badiogu Gipuzkoan adibidez industriak aparteko garrantzia izan du barne produktu gordinarekiko azken urtetan eta nik uste dut erronka handiak dituela krisi klimatikoari dependentzia energetikoari oso lotutakoak eta orduan egin beharreko azterketa eta egin beharreko sakonketa ere bueno, konplexua izango dela, ezta? Edo zein kasutan uste dut Europako bataz beste, Europako presio fiskalarekiko bataz besteko atiku urruti gaudela, urratsak eman beharra dauzkagula fiskalitate berdearen inguruan, urratsak eman behar ditugula hain zuzen ere orain arte funtzionatu ez duten gauzen inguruan eta hau dela momentua txapatak egin baino hausnarketa sakon bat egin eta antizipazio zaritzekoa. Sakritan entzungo zenidan antizipazioa ahotan eta iruditzen zaitu politikan antizipazioa garrantzitsua dela. Entzunion politika generaleko plenuan Iñigo Urkulluri beraketzuela bola magiko bat, nik ere ez daukat bola magiko bat, baina bai uste dut ariketa bat egin genezakela
herri honek demografikoki eman ditzaken urratsen inguruan, herri honek krisi klimatikoari aurre egiteko eman behar dituen urratsen inguruan, energia dependentziari, elikagai dependentziari, eman beharreko urratsen inguruan, ez da, eta antizipazio ariketa horrek jargaitzake, hain zuzen ere, bueno, ba, herrialde aurreratu benen pare eta ambizioz jokatzen. Hor baitare, injustu, lehen sektoreari begira Gipuzkoan albiste izan da, ba, behi azienden gaixotasun hemorragikoa. Hor Foru Aldundiak adierazi du, abeltzaina lagunduko dituela, baina ene sindikatuaren partetik, ba, geure irratian azaldu ziguten irailako 23ko atzera ezintasuna, ez dutela izango laguntza hauek. Hor EH Bilduk ze ikuspuntu dauka, afera honen inguruan, eta neurririk edota proposatuko da batzar nagusietan? Ba, begiran, gure proposamena da, hain zuzen ere aspaldiko urtetan oso era eskasean begiratu zaion lehen sektoreari, gure ekonomiaren sektore garrantzitsu gizara erreparatzea, hain zuzen ere oso lotuta herri honek duen eta izango duen elikagaien dependentziaren ikuspuntutik, ezta? Eta sakon orain gaixotasun honi buruz ari gera, eta gaixotasun honek kolpatuko du, hain zuzen ere oso kolpatua dagoen alor bat, ezta? Eta iruditzen zaidana da alor horretan ere eta atal horretan ere lehen sektoreari ere sekulako garrantzia eman behar diogula. Lehen sektoreak zaintzen du gure lurra, lehen sektoreak babesten ditu herri txikiak, lehen sektoreak jartzen dizkigu esku eskura 0 kilometroko elikagaiak, eta etorkizunean ezinbesteko sektore bat izango dela pentsatzen dut, eta zentzu horretan era globalean eta dauzkan momentuko arazoi erantzunez, baino era globalean ere begiratu behar zaiola dituen erronkei erantzuna emateko, eta erronka handiak ditu, kontuan izan da 10 urteren bueltan edo, ba, euneko jabeen 80% edo erretiro hartuta, edo agian beraien haziendak, beraien baserriak, beraien etxeak utzita egongo dela, ez da, hor berriz ere lehen sektoreari indarra emateko aparteko bultzada eman beharko degula, eta erakargarritasuna eta lurraren jabetzaren inguruko hausnarketak egin beharko direla, benetan lehen sektorea arrakastatsua izango bada eta benetan ditugun erronkei erantzuteko gaitasuna izango badu. Ba, guzti horiekin gara, Maialen Irarte, eskarrik asko gurera gerturatzegatik. Mila eskar zuei, eta egunon.